Bergararren arreta zerbitzuarekin udalak nahi du herritarrei arreta hobia, gertuagoa eta eraginkorragoa eskaintzia. Bergararren arreta zerbitzuarekin herritarrak tramite guztiak bulego bakarrian, zentralizatuta eta teknikari bakarrarekin egingo ditu. Eraginkortasunean asko irabazi dugu. Prozeduren eskuliburua osatu dugu. Herritarrek eskura daukate udal webgunean behar duten informazio osoa, eta gainera bertatik tramite ugari egin ditzakete. Udaleko lankide guztien laguntza antolakuntza lan handia egin dugu herritarrei baliabide guztiak eskaintzeko. Bai ordutegian, baita harremanetan jartzeko bideetan ere. Zuengandik gertuago egon nahi dugu, eta zuen beharrei azkar eta eraginkor erantzun. Bergararren arreta zerbitzua pauso oso garrantzitsua da herritar guztiontzat.